Eta gaurkoan, kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, kirol oso interesgarri batekin gainera izanen dugu hitzordua gaurkoan, horretaz hitz egiteko barrankismoari buruz, Arroil Jaitsiera, hola pixka batez, izen hori ezagunagoa da barrankismoarena, Julen Ardanaz, arratsaldeon eta ongi etorri xaloara. Arratsaldeon Larraitz, mila esker. Bai, zuri etortzagatik. Noiz hasi zinen mundu honetan, barrankismoaren mundu honetan, gaztetatik hasi zinen, Julen? Nahiko, nik uste mundu guztia bezala, jende guztia bezala, hasten gara gure gurasoekin mendire jutera. Eta adin pixkoat ikuste hartzen dugunean, ikuste dugu badaudela mendian kirol ezberdin batzuk, ez? Eta ni probatu nituen kirol guztiak, Urzuriko kirolak, kaiak eta rafting, eskaladare probatu nuen, espeleologia eta barrankismoa da Arroil Jaitsiera. Eta nirentzat izan zen, gehien gustatu zaidan kirol mota hau, ez? Barrankismoa eta gero, espeleologia, baina ere bai eskalada eta beste jarduera batzuk egiten ditu. Beraz, mendiarekin lotutakoak barkatu, ez? Gurasoa beti txikitatik mendira eman digate Pirinioetara, Nafarroa Euskal Herriko menditara eta beti izan dut min handi hori. Osan, zer deitu zizun atentzioa, kirol honetan? Nik uste, nire beti danik txikitatik ibaiak eta ura gustatu zaizkit, ez? Itxasore bai, beti, ez dakit zara mendia arloan dagoen ur hori ez, urgozo hori, ibaiena gehi gustoko neukan hori itxasoa baino ez, eta hori ikusi nuenean, bazegoela kirol bat, hori, zu imaginatu mendian, ur-jauzi polit bat, poza urdin bat ez, eta hori ikusi nuen, bazegoela kirol bat, hortik juten zela eta leku edo txoko miresgarririk ezagutzen zenitula ez, eta horregatik erakarri zitzaidan gehiago barrankismoa, zatik niri mendi arloan gehien gustatzen zaida estetikoa da, ez? Txoko ez ezagun horiek berreskuratze edo deskubritzea gehien gustoko daukadana da. Zenolako prestakuntza izan zenuen edo ja oso argi zeneukan gaztetatik honetan aritu nahi zenuela zure bizitzan edo beste lan batzuk ere tartekatu dituz? Ez, ni lan asko ditu gaztetik, baina hasi nintzen 2000 bat urtean hasi nintzen Irunberrin eta FAD edo aktibitate fisikoak egiten, espezifikoki da natur medioan, ez? Kirol hauek orduan. Ikasketa hauek bazeuketan mendi kirol asko sartuta, bazegoen piraguismoa, bazegoen arroilak, bazegoen eskia, alpinismoa. Eta kurtso horretan hasi nintzen ni bakarrik egiten lagun batekin Arroil Jaitsiera. Eta hori, eta FAD hasi nintzen barrankismoko konozimenduak erakartzen, eta hasi nintzen bakarrik barrankismo egiten. Orain dela, pastu dira, 15 urte baino gehiago, denbora pasada. Asko jakin behar da, ezagutza ezinbestekoa da kirol hau egiteko? Nik esatut beti, ez? Mendi kirol guztietan, bai, arrisku bat dago kirol normalak ez ezik, ez? Orduan beti hobe da, beti eta formakuntza gehiago izatea hobea da, ez? Hasten zara formakuntza batekin, sokekin moldatzen eta teknika batzuk moldatzen, mini batekin arroila egiteko, ez? Ni beti gomendatzen dut hori, formakuntza hori hartzen duzunean, badago beste formakuntza bat, osona dela, perfekzioko formakuntza bat, eta hor sartzen dira autorreskatea. Ni beti ez dut oso importantea dela hori zagutzea, ikastea, zeratik igual lehen urteak ez daizu deus sortea daukaz ez daizu deus pasatzen ez, baina hasten zarenean zailagoa egiten, ere arrisku gehiago dago ez, eta arrisku hori minimizatzeko autorreskateko konozimendua daukazu, zu bakarrik atera zaitezke arrisku batetik ez. Eta nik uste hori oso importante da kirol hauetan egitea, ez arroiletan bakarrik, espeleoan, eskaladan eta alpinismoan, ez? Nahiko importantia. Beraz ere, esperientziak ematen dizu, ezagutza guzti hori 15 urte egon eta gero? Askotan bai, esperientzia ematen dizu hori formakuntza, baina oso importante da formakuntza reglatu edo profesional batekin egitea, ez? Zeratik, kirola oso berria da, eta urtero badago teknika hobekuntza bat, bai? Ni hasi nintzen ikasten TAFAden barrankismoa Arroil Jaitsiera, bazeukaten teknika batzuk edo adibidez korapilo batzuk erabiltzen zirela, orain dela 15 urte. Baina gaur egun korapilo hauek ez dire erabiltzen, bai, beste batzuk hobetu dituztela. Orduan hori, konozimendu edo hori ere, gaur eguneko konozimenduak ere jakin behar ditugu, ez?
Osongi. Bueno, Nafarroan baditugu leku asko arroila jaitsiera egiteko, lekua proposean bizi gara, kirol hau praktikatzeko. Bai, ni esango nizuke, bai, bagaudela leku privilegiatu batean, ez? Nafarroan badaude arroil asko, nik ezagutzen ditut ia gutxi gora 100 arroil bezala, baina deportiboak merezi dutenak estetikoki eta deportiboki kalitatea, osea, esfortzu daukana, denbora nahiko pasten duzu eta oso polita da, eta hori. Merezi dute 5 edo 6, bale? Dire, hori, klasikoak edo gehien egiten direnak. Eta gainera daukagu beste sorte txarra bat, Huesca eta Pirinioa hemen daukagula. Eta hor daukagu bada mundu mailan Huescako Pirinioa eta Guara mendizerra bada munduko arroil paraisu bat. Bai? Bada munduan badagoen kontzentraziorik handiena. Orduan gertu daukagu, Nafarroan baduzkagu nahiko arroil, baina gertu daukagu paraisu bat. Nafarroan aipatu duzu 100 gora ezagutu dituzula, kanpora joateko aukera ere izan duzu. Aipatu duzu, bueno, niri gustatzen zait arroila egitea eta gainera bidatzea asko gustatzen zait, ez? Eta azkeneko 10 urteetan egin ditu da bidaia, hori, beti pentsatzen barrankismoan, edo, bueno, beste leku batzuetara joan nahiz, Hondartzara, baina, hori, Hondartza ondoan 100 kilometrotara igual badaude arroilak, ez? Adibidez Alicanten, ez? Pentsatzen dugu Alicante, Hondartza, Benidorm ondoan badaude arroil mordo nahiko politxak. Eta adibidez, jo nintzen Hondartzara, aprobetxatzen arroilak egitea, beti hori pentsatzen. Eta bai, askotan espedizioak txikiak egin ditugu, orain dira 2 urte lagunekin joan ginen Alpetara, eta hori Suizan, Italian eta Frantzian egon ginen nahiko kainoi klasikoa egiten. Eta hori, Espainia guztia mugitu naiz, kainoiak egiten, eta gainera nahiko esaten da arroil munduan romantikoa izatea da, gustatzen zaigula leku ezagunak ezagutzea, ez? Badago jende asko deportiba dena, badoa egitera zailak eta hori famatuenak, baina gero badaude beste batzuk, egin ditugu iaia guztiak eta bagaude beste kainoi ez ezagun batzuk bilatzen, ez? Eta niri ere hori dauka zati polit bat, ez? Romantikoa, ez? Zuk inoiz ez duzu leku bat bisitakutu duzu, ez? Eta gainera, zu bazara lehenengoa leku hori bisitatzen duzuna eta zu jartzen dituzu ekipatzen zu garroila, hori da nahiko gauza miresgarria, ez? Oraindik arrakasta gehiago zure buruarentzat, ez? Bai, da pixko bat ego bat, ez? Bezala, naiz ni lehena pastu dena hemen, baina gauza politia bat da, ez? Nik uste, orain dela 2 mende, esploratzailea juten zira Afrikara, eta ez dut, ez lehenengoa, zara lehenengoa. Hemen badaude animaliak eta beste pertsona batzuk. Baina, bagara lehenengoak modu horretan pasatzea, ez? Orduan hori bauka xarma polit bat. Berezi bat. Bai. Oso, ginora joatea gustatuko litzaizuke. Arroilak egitea? Baduzu buruan lekurik ez dakit, batzutan badakigu oso garestia dela. Bai, adibidez, arroilari bati esaten diozu hori, eta esango dizu Reunion. Reunion bada Frantziako protektorado irla bat, Afrika Madagaskar ondoan dauna. Eta da, irla txiki bat, daukala ustut 3.000 metroko bolkai bat, eta gero, kilometro gutxitan, zaitateatzen, Hondartza ez. Mendia jaisten duzu. Bai, hori. Magalean edo, mendi magalean. Bai, desnibela handia da Hondartzara, ez? 3.000 metrotik 0 metrotara, badu desnibela handia, eta arroil nahiko esaten diote dela el Himalaya los Cañones, ez? Reunion. Eta hor dago famatua Tour de Fer, badela munduko arroilarik zailena, baukala 300 metroko aurjauzi bat. Eta depende nola montatzen duzu espedizioa edo egun batean, egiten duzu edo 2 egunetan 2 egin behar duzu arroilan. Nahiko interesgarria da. Baina, bueno, niri galdetzen baduzu esaten dizuela oso romantikoa naiz. Orduan, igual nahiago beste lurralde batera esploratu gabe jutea, eta arroil berriak begiratzea, beste handiak ikutea baino, ez? Baina, gustoko ditut bi gauzak. Zer behar da arroil jaitsiera egiteko? Zer behar dugu? Lehen da bizi gogoak eta jarrera, beti bezala, ez? Eta gero materiala oso importantea da, bai? Material pertsonala behar duguna, gure arnesa, gure neoprenoa, gure kaskua, eskarpinak, neoprenozko galtzerdiak, zapati edo bota hon batzuk, kaskua, arnesa eta neoprenoa. Eta gero material kolektiboa, ez? Sokak, instalatzeko burniak behar baditugu,
motxila, hori kolektiboa, ez? Hasi gaitezke materiali gabe, ez? Baina, gero, ni gaur egun badaukat materialetzako eta kolektiboa badaukat soka eta guztia arroila egiteko, baina behar dugu materiala. Eta gero esperientzia ez baduzu, formazio minimo bat egitea segurtasun osoz arroila juteko. Gaur egun aritzen zara hor taldeekin eta bai, arroil jaitxera bai, ni banaiz arroil gida, eta, bueno, justo orain neguan ez dau lan ondirik, bale? Gelu da berrien eta udan hasten geha. Eta hori, lan egiten dut, alde batez Huesca Insa partean, Pirinoan, eta beste partean Euskadin aritzen nahiz arroila bezala inguru abentura enpresan. Nahiko lan egiten du, eta hori, arroilak apartereko bazulak egiten ditugu. Inguru abenturaniko espeleologia jardurak egiten ditu. Osongi. Horretaz gain, zer eman dizu zuri kirol honek? Ze ekarpen izan dituzu pertsona ezala, ja 15 urte, ez? Daramatzazu kirol honetan, beraz, pentsatzen dut urte guzti hauetan emanen zizula pentsatzeko eta hausnartzeko zer eman dizun kirol honek. Gauza asko, adibidez, kideak eta lagunak asko. Zatik zu arroil bat egiten duzunean, ekipo batek ikuten zea, ez? Batzutan ezagutzen dituzu, eta beste batzutan ez. Orduan ikuste, jarduera gundi bat egiten duzunean, eta asko gostatzen dizunean, hori, juten zera pertson batzuken igual dituzule ezagutzen. 8 ordu eta gero instalazioak egiten, segurtasun hori ematen, hartzen duzu binkulo da, konfiantza batek pertsonarekin oso polita dela, ez? Eta konfiantza mota hori asko ematen dizu arroilak. Zati, karo, zu pentsatu bazaudela arrisku batekin, eta beste zure ekipoakin edo beste pertsonekin apoio hori daukazu arrisku hori minimizatzeko, ez? Eta momentuak bizitzen dituzu, hori, zaitut ezagutzen, konfiantza daukagu, zu laguntzea dazu nire eta ni zuri, ez? Osa, kirola hau pixkoat ekipo kirola da, ez? Ezin daiteke jun bat bakarrik egitea, ez? Osa, junbara talde bat, konozimendu minimo batzukin, eta aurrera, ez? Eta hori aparte, jendeekin aparte, hori, ere bai nik uste pertsonalki segurtasuna handia ematen dizu, ez? Osa, ni hasi nintzenean, mundu guztia ez dela, ezin nintzen zintzilikatu 200 metrotara. Zatik dardarka nion, bai. Eta nire lagunak ematen ditudanean lehen da biziko aldiz 200 metrotara, ere dardarka. Ni gaur egun, 15 urte gero, nintzen nago dardarka. Eta karo, zu pertsonalki izatea segurtasun bat, bota naitekela 200 metrotako amilde batetik, bai? Edo joan naitekela 50 metrotako ur jauzi batean urakin sufritzen gara egiten, hori ematen dizu pertsonalki segurtasun maila txiki bat, ez? Eta gero lan egiten hori jendea eramaten, hori ere bai, ez? Ematen dizu xarma oso politia, ez? Igual ematen dizu 8 pertson arroilatik, esperientzia gabe, eta pertsona horiek hasten diren ezin dute sinetxi, beraiek egin dezaketela. Eta zuk erakusten diozunean berak egin dezakela segurtasun osoz, zure indikazioekin, pertsona hori badukan... Bai, adrenalina egoera adrenalina edo segurtasun hori transmititzen dizu zuri, eta hori oso politia da pertsonalki. Oso, hau guzti ezagutzeko hor, Zibibok sarean gauza asko egiten dira, baina besteak beste hitzaldi batzuk antolatu dituzue, ez? Bai. Ze gai landuko dituzue eta gainera zure hitzaldia hemendik gutxira, ez? Bai, 23an bada hitzaldia, bai. Ziboksekitik esan zidaten ea egin dezaken ziklo bat, eskalada eta barrankismo ziklo bat. Eta joan den osteguna izan genuen eskalada txarla bat. Gaur egun eskaladan dagoen erregulazioari buruzko txarla bat, dena asoziazioarekin, Dibertsitate eta Eskalada Asoziazioa, Nafarroan dagoena. Eta torren ostegunean honetan ez datorrenean izango dugu arroil txarla. Izango ditu 2 parte gutxi gora bera hitzaldia, lehenengoa emango dut barrankismoaren introduzio bezala edo aurkezpen bat bezala, eta bigarren zatia eramango dut hitzeiten orain eskaladora bezala erregulazioa daukate aurten erregulazio hori barrankismo egiten dugun jendeari ailegatu zaigu Nafarroako lurraldean. Eta hitzaldi hori emango diot nahiko denbora erregulazioari buruz hitz egitea. Eta zer esan nahi du horrek? Zer egin behar da?
oraindik provisionala da bai, baina ja Nafarroko gobernua bidali digu erregulazio hori buruzko pautak, ez? Eta, bueno, gauz bat genekien, baina beti bezala arauak oso generalak dira, bale? Eta Nafarroako lurraldean, erreserba naturaletan, debekatua dago jarduera edo aktibitate guztiak egitea. Karo, orain arte irakurtzen genuen hori, eta jartzen zuen batzutan, eskalada debekatua, ez zuen jartzen arroi jaitxiera. Karo, pentsatu dezakegu dokumentu hauek 80etan egin zela, eta orduan barrankismoa bazela gauza bat ez ezaguna, ez? Eta gaur egun hori sartu dute eskua eta informatu digute hori debekatua dagoela barrankismoa egitea reserva naturaletan. Eta beste murrizpen mota batzuk daude, ere, gaur egun, aurten, badirela txori nidifikazioari buruz, ez? Txori kabiekin. Hori badago ugatza, badago saizuria, badago ere bai beste bi badirela arrano handia, eta azkenik denez zoraitzen. Lau espezie horik erreserbatzeko emateko protekzio handi bat, denboraldi batean badago debekatua igual arroiak eskalatzea zonalde batzuetan, eta hori ere pixko bat afektatuko digu. Badaude bizpahiru arroil ere, murrizpetan horrekin sartuko direla. Eta ados zaudete murrizketa guzti hauekin? Hori depende pertsonalki ez. Ni banaiz naturaren amorratua ez, eta ni beti esan dut, defendatu behar ditugu animaliak, landera eta guzti. Eta beti bezala, zer da importanteago. Txori bat aurrera jutea eta nidifikazio bat egitea, saizuria adibidez, edo ni nire egoaren gatik pastu nahi dudala hortikan, ez? Orda ni pentsatzen dut, eta importantea da, igual saizuria aurrera egitea, ni arroil horretik pasatzea baino. Badaude beste 10 arroil, ez daudela debekatuak, ez? Orduan utziko dugu arroil hori, murrizpen hori isten denean, igual udazkenean, egin alko dugu, ez? Beraz, egin dituzte hori murrizketak arroil batzuetan, baina ez guztietan. Ez guztietan, karo. Bai, hori, reserva naturaletan daudenak debekatuak, eta gero badaude bizpahiru, hori, txori nidifikazioengatik, bai, murrizpen denboraldi hori izan dituenak. Nafarroari begira, arrakasta handia dauka kirol honek? Nola ikusten duzu? Nik uste baietz, Bai? Bai, gero eta gehiago, nik uste, bai. Nik uste orain dela urte asko, jende guztia, hartzen zituela giak arroilak egiteko ez. Eta jende hori hartu ditu giak arroilak egiteko, eta esan du, kirol hau gustatu zait. Eta jende hori hartu ditu kurtsoak, arroil kurtsoak, perfekzionamentuak, bere autonomoki arroilak egiteko ez. Eta orain jende mordo dago, bakarrik egiten arroiak, ez, formakuntza. Adibidez, badaude 14 gazte Atarrabia Burlata Uarte inguruan, orain dela 2 urte eman geniola arroil kurtso aurreratu bat. Eta gaur egun, gazte horiek, 22, 25, 20 urterekin badaude arroilak egiten. Egiturari dagokionez, nahiko ongi dago egituratua arroi jaitxiera egin ahal izateko Nafarroan? Zenka, arrisku neurri batzuk ez, bete behar dira hori egin ahal izateko. Alde horretatik ikusten duzu nahiko ongi dagoela edo nahiko leku basatiak ditugula? Ez, esan dizudan alen, ez, badauden 5 edo 6 arroil famatuak, oso ongi instalatuak daude, jendea ezagutzen ditu, informazio mordoa dago eta ez dago arrazorik, ez, jende guztia ezagutzen dugu, nondik dago irtera, zein barrapel ditu, bai informazio mordoa dago. Hemen dago beste parte bat dira hori, abenturazko lurraldeak esaten duguna, da hori, zuk ez daukazu informazio asko, orduan junbar zara zure instalazioekin, por si akaso, ez, zer aurkitzen duzun. Igual aurkitzen duzu, ongi instalatua dagoena, igual aurkitzen duzu zuhaitz bat pasten duzula soka hortikan, ez, instalatu gabe. Orduan, beti jakin behar dugu, informazio ez badukagu, eraman behar dugu material guztia, por si akaso, bai? Eta hori, orain egiten duguna, bai da, instalatzen ditugun arroil berriak egiten ditugu ongi instalatzea. Osea, jartzen dugu doble parabol anilla, eta hori da, hobenetariko instalazioa, ez orduan ez dugu berriro sartu behar arroila instalatzeko, ez? Orduan nahiko, egiten dugu nahiko moderno edo nahiko ongi. Nahiko ongi gelditzen dela. Orain dela 10 urte, ez geneuken konozimendu hori eta
sartzen genuen, pues hori, zuaitzetan edo, depende. Arrisku gehiagorekin ere, ez? Bai, ere badau filosofia bat, ez? Bau arroiltzari naturarekin oso kontzientziatuak, eta ez zaila gustatzen edo ez taladro bat ematea, ez? Zati, zu sartzen zu taladro bat arroil batean, eta tarritzara, ja naturari, eragozpen handi bat egiten, ez? Orduan badaude filosofia asko. Niokat filosofia bat, pues hori, arroila ez bada oso bitxia eta ez da errepikatu gara asko, ez du behar instalazio fijorik, ez? Zuaitza badauka, pues hori, zure sokakin, impacto gutxien egitea, kendu soka, eta agur, ez? Eta ez dut deus ere ez duen naturan. Claro. Azken finean ez, bada kirol bat oso asko errespetatzen duena natura, ez? Bai, baina, bueno, ere sartzen gea naturako txoko bitxietan, ez? Eta hori nik uste errespatu behar dugula. Ikasi behar dugu, kontzientzia hori izan behar dugu, pues hori, txori bat badago arroian, bakarrik bada, bale? Baina txori horiek zu pentsatu igual Nafarro guztien 15 daudela, ez? Eta hori, bere poblazioa gorein behar du. Orduan, gu kirolari bezala, ni beti esatu dut, ni lenda bizi naiz naturaren babeslea, ez? Eta gero kirolaria. Orduan, ni nahi haut babestea. Eta esan dizuena, osea, denboraldi murrizpenak dira, askotan. Orduan, respetuko dugu hori eta arroila egin dezakegu udazkenean edo urtarrilean. Baina respetuko dugu, nire ustez. Instituzioen aldetik sentitzen duzue babesik, baduzue harremanik, instituzioekin kirolonekiko, badituzue diru laguntzak... Bueno, a ber, badu pixkoa denetarik, ez? Bada nahiko ez ezagun den kirol bat, baina gora doa, ez? Ezagutzen da. Badaukagu arazo txiki bat arroil jaitxereakin, zati bagaude bi federazioen artean, bai? Arroilen kirola badator alpinismo teknikatik, bai, menditik, edo espeleo teknikatik. Beti, osea, lehenengo barrankistak baziren espeleoa, bai. Orduan bagaude bi federazioen artean, mendi federazio artean eta espelogi federazioen artean. Nafarroan bereziki badaude sartuta gehiago espelogi federazioen artean. Eta bai batzutan badaude, pues hori, arroil bat adibidez burnia instalazio berriak jarri nahi ditugu segurtasun gehiago emateko, pues hori, adibidez proiektua presentatu federazioari eta bai diru laguntza txiki batzuk, pues hori burniak erosteko, ez? Adibidez, gutxienez gu ez jartzea burnien dirua, ez? Pues igual taladroa jartzen dugu edo beste elementu batzuk, baina igual arroi batean jarri behar dituzu 40 parabol, pues hori. Horrek balio du dirua. Behintzat, pues hori, federazioa ordaintzea do. Lana ere doainik egiten dugu, ez? Horregatik. Bai, beste arlo askotan bezala, ez? Bai. Zein da ikusi duzun lekurik kutxunena, 15 urte hauetan? Arroil jaitxera eginez. Lekuske, baduzu lekurik bat. Alpinista bat zein da zure mendi... Zaila da, ez? Aukeratzea. Bai, pues adibidez, ja pentsakera, lehendabiziko pentsakera behitu, badago Malerrekan, badago, bueno, orain dela 4-5 urte irekin un arroil bat, bada afluente bat, eta jaisten da Basanberro errekara, erasunen badago. Erreka hori oso bitxia da, nola erreka malda batean ateatzen da iturri bat naturala, eta iturri hori ure derra bezala egiten du tobak, ez? Egiten du harrizko urjauziak bezala. Harri horiek iaia tapaunatu dute erreka. Orduan bada oso bitxia, errekako tramo bat, bada kobazulo espezie baten barnean, ez? Eta bazaude errekaren ura hankekin, eta hemendik kaskadak kobazulo batean ur txorrak jaisten, eta dena goroldioa, harria eta dau txoko oso bitxia, bai? Eta hori baukagu, Malerreka hemen bertan dau txoko bat. Esperientzia zirraragarririk pasa duzu, momentu txarrik aldiren batean, 15 urte guzti hauetan. Bai, izan zen 2007an izan un momentu bat hor, klik egin zera burua. Pastu genuen gau oso bat arroil batean. Sartu ginen, kasualitatea izan zen arratsalde gau horretan izan zen 2007 urteko egun euritsuena. Orduan egin zitzaigun gauez, urra hasi zen igotzen, eta ja behatu ginen, eta ostras, pastu behar dugu gaua arroian zati, ja ez dugu deusera ikusten, eta hori gaua pasatzen hasi zen euria egiten, eta datorren goizean, eguzkia ateatzen denen, ibaian bazeuden enborrak horrela ematen, eta harriak. Bazegoen uholde bat,
oso handia. Eta jendarmeak etorri izan behar ziren helikopteroekin ateatzea. Eta hori izan zen esperientzia bat minez genuen hartu, ez genuen arrisko handirik izan, zatik ongi geuden, baina hori, pastu zaigun hori ez. Denbora pasa, gaua egin zaigun, eta pastu egin behar genuen... Non pasatzen duten gaua? Repisa baten horrela, 3 pertson. 3 pertson horrela. Ibaiaren... Gainean, 10 metrota gainera, uholde ez emateko, repisa txiki batean, 3 ekor. Eta nire laguna pixka eta sartu ziren nirekin, zatik bi esaten dut, nik ez nuen pasatu hain txarto. Nuen pasatu hain txarto lokartu nintzela, eta hauek asartu ziren. Imaginatu, hor gaua pasatzera batean, txinistak eta guztiz beldura handia, eta ni lokartu nintzen batzuk eta dena kanpainari gabe, ez. Deus ez, neoprenekin bustita, hor gau guztia pasatzen. Atera zineten ez, azkenean. Eta gero beste lanekin esperientzia handia ditut, karo, ez dire txarranietzako, beste pertsonentzako bai. Erreskate bat izan nuen, ez nire taldearekin, ni banengoen arroil bat egiten, eta bat zauden 3 pertsona autonomo egiten. Eta nire aurrean, neska salto egin zuen, eta aurkatila puskatu zuen. Eta hori, reskatea bereziki nire egin nuen, bai, etorri zen Guardia Zibila helikopteroekin, baina neskatera nuen ni arroilatik, prestatu nuen, hori ez. Formakuntza hori ere importantea da, ez? Zerbait gertatzen bada erreskate bat badago, gutxienez nola erakarri behar duzu helikopteroa, bai? Badaude pauta txiki batzu, besoekin, eta hori ere jakin behar da. Oso Julen. Dena den gauza horietaz aparte ez, honek eman dizun guztia asko ere hobea da, ez? Bai. Ni beti esaten dut niretako, jende esaten dut, probatu. Probatzen zuen egunean, bukatu duzu egunean, eta bukatu duzu hola. Hauakin eta buruakin flipatzen, ez? Eta jende asko esaten dit, lehendabiziko aldia, hori ikusiko duzu, beldur ematen du, jendera esaten diot. Gauzak ez ezagunak, ez? Naturalki beldur ematen digute. Behan gero ezagutzen duzunen eta ikusten zerenen kapasa, zu egin dezakezula, beti gaude, zu bai egin dezakezu, ni ez, zu bai egin dezakezu, bai? Jarrera da gehien izan behar. Eta gainera hitzaldia ere baduzu ez, aipatu duzu datorren astean izanen dela, beraz, norbaitek ikusten baldin badu ere, aukera izango du ezagutzeko. Niko mediatzen ditu jendea hitzaldira joteko. Oso Julen, oso interesgarria kontatu diguzuna, 1000 esker eta ongi pasa arroia jaitsi eretan. Eskerrik asko.